Lagunak, COVID-en garaian bizi gara eta COVID-e bizitza komplikatzen digu. Orain dela hilabete bat, oraindik pentsatzen genuen agian Gabonetako jaiak erdi normalak edo izateko moduan egongo ginela, baino ikusten duzue orain egoera okerrera egin duela nabarmen eta danak urduri jarri gea eta noski COVID-ak eragina eduki du ikastolan. Gaur, abenduaren 17 da, ostirala, goizeko 10:30 dira, eta une honetan informatu dezaket ze egoeretan gauden ikastolan. Informazio hau egun batean aldatu daiteke, baina gutxi gora bera situatzeko zein da. Alde batetik LH lehenengo zikloan, familiak eta gehienok badakizuen nolabait bi taldetan, bai LH iruko talde bat eta LH biko beste taldean, nolabait kribadu bat egin zala. Ikaslei egin zitzaien kribadua, eta printzipioz kribadu horien emaitzak eman zutena zan negatibo ziela egin zutenak kribadua ikasle gehienak. Orduan, ikasle horiek bueltatu dira ikastolara batzuk, beste batzuk ez dira bueltatu, familiak erabaki duzuelako etxean egotea. Imaginatzen du prebentzio neurri moduan. Egun hauetan, hori ematen ari da kasu batzutan, guk ez dugu horrekin arazorik egingo, hori familien erabaki da eta punto. Une honetan, gure arazoa dago LH bigarren zikloan. Hor dauzkagu atzo konfinatu zen LH6A taldea, positibo batzuk soltatu ziren, eta gaur konfinatu da LH6B. Kasu hietan, bai batean da bestean positibo batzuk egon dira, eta positibo horien ondoren Osakidetzak erabaki du talde hauek konfinatzea. Gero, badakizue hori konfinatuta gero, Osakidetzak gero probak egiten duela, PCR-ak eta proba horien emaitzen arabera, hartuko dela erabakia noiz bueltatu edo noiz ez. Hori da une honetan daukagun egoera ikastolan. Egia da, alde batetik positibo kasu guztiak kanpotik etorri zaiguna dira, hau da, normalean familiko norbait positibo izan da, haren ondoren nolabait umetxoa edo hartu du positibo eginda, baina egia da ikastolan bertan broterik ez dugula eduki orain arte. Baita ere, esango dizuet, DBH-en egoera kasi normalizatuta dagoela erabat, ez dugu kasurik eduki positiborik, eta klaseak normal daude. Badaugo kasoren bat edo bi ez datoztela klasera, baino nolabait neurri preventibo bezala familiko norbaiti positibo eman duelako, baino egia da klase guztia normaltasunez funtzionatzen ari direla. Horrek ez du nahi esan egoera aldatu daitekenik, baina bai esan nahi du txertoa hartuta dauden ez DBH-ko ikasle gehienak, guztiak ez badira, horren eragina nabarmena da. Kasuak DBH-en ez daude une honetan eta LH-en ematen ari dira. Orain hasten ari da baita ere adinontako LH-ko adinekoen txertaketa, espero deu epe motzean txertaketa hori amaitzea, eta horren ondoren nik pentsatzen dut egoera DBH-en orain daukagun egoeraren antzekoa izango dela, edo hori izango litzateke normalena. Printzipioz ez daukagu beste nobedaderik, nobedade esanguratxorik egongo balitz, informatuko zaituztego. Mila esker.